Eta gaurkoan hezkuntza kontuak izanen ditugu elkarrizketa honetan, izan ere otsailaren 13tik 17ra Nafarroan aurrematrikulazio garaia izanen dugu. Horretaz hitz egiteko gaurkoan Nafarroako Ikastolen Federazioko zuzendaria daukagu, Josu Reparaz, ongi etorri beste egin ere xaloa telebistara. Arratsaldean. Konta iguzu, aurrematrikulazio garaia dugu, hemendik aste batera, gutxi gora bera. Oso momentu berezia da zuentzako aurrematrikulazio garai hau? Bai, epe hau benetan garrantzitsua da ikastetxe guztientzat eta ikastolentzat baita ere. Momentu honetan, irekitzen dako aukera jendeak, Nafarroan dauden aukera ezberdinak ezagutzeko, ikastetxeak ezagutzeko eta batez ere beraien seme-alabentzat nahi duten hezkuntza hori, hain momentu garrantzitsua den hori, uste dut zentzuz egin nahi dute guraso guztiek eta orduan da epe garrantzitsua hortarako, ez? Hemen uste dut guraso baloratzen dutela benetan zein den eredu bat eta beste baten artean dagoen aldea, ze eskaintza duen ikastetxe bakoitzak, ze programa dituen normalean hori, ez? Nafarroako kurrikulum ofizialaz aratago, ez? Ze zerbitzu eskaintzen dituen ikastetxeak, horregatik bai da momentu hau oso garrantzitsua hori, ez? Bai familientzat eta baita ere ikastetxeentzat. Hori delako momentu hau, hori, ez? Familia horiek bere seme-alaben hezkuntzarako nahi duten konfiantzazko zentro hori, nolabait hori, ez? Ezagutzeko eta orduan guztiok behar ditugu ikasleak gure lana, gure proiektu horrela emateko, beraz, bai, esan dezakegu dela urte osoan dagoen momentu gune hori, garrantzitsu egitako bat. Zergatik hautatu behar ditugu Nafarroako ikastolak? Bueno, nik uste dut hemen importantea dela askatasuna, familiek baloratu behar dute eta konfiantza izan behar dute aukeratzen duten proiektu horrengan. Noski ni ikastoletako zuzendaria izan naiz eta momentu honetan ardura hau daukat. Nik uste dut ikastole badutela Nafarroan bere ibilbidea, badutela nolabait ere bere ospea urte askotako ibilbide baten ondoren, nik uste duten elementu bereizgarri bat direla gurasoen kooperatibak. Horrek esan nahi du, ikastola doazen familiek, aitek eta amek, badutela bere ahotsa, bere bozka, ze eredu nahi duten bere seme-alabentzat eta ze hezkuntza nahi duten. Kooperatiba izaera honek ematen du benetan hori, ez? Hezkuntzako, autogestiorako aukera handi bat. Hori da elementu bereizgarri bat. Daude beste aukerak edo dira Elizaren aukerak, pero bestela dira, hori ez, gobernuaren zentroak. Nik uste dut hori dela elementu bereizgarri bat, eta nik uste dut ikastolak sortu zirenetik egin dutela beti apostua, hori ez, hezkuntza berritzen joateko. Esaten dut, uste dudalako horrela dela, ikastolak sortu zuten dela ja 52 urte de eredua, sortu zuten momentu hartan intuizio handiz, hori ez, Euskararen aldeko aposto handia eginez, hori ez, Euskaran murgiltzeko eredu bat, jakinak gabe momentu hartan, ze ondorio emango zituen horrek, eta baita egin zuten apostu garrantzitsu bat momentu hartan, neskak eta mutilak zeuden ikastetxe bereiztuetan, ikastok egin zuten autua mutilak eta neskak elkarrekin egoteko, eta egin zuten aukera baita ere, hori ez, beste hezkuntza parte hartzaileago eta bertzaileago baten alde. Esan dut, garrantzi gehiago eman ez umeen esperimentazioari eta ez beste, hori ez, memoriaz ikasi behar izateari. Hori dut, ordutik ikastolek izan dutela beti hori ez, aintzindari izan dira berrikuntzan, eta joan dira nolabait dut gizartaren aurretik momentu askotan ere, hori ez, toki desberdinetan garatzen ziren proiektu pedagogiko, hori ez, berritzatzaileak aukeratzen, eta pizkat hori ez, hezkuntza gaurkotzen etengabe. Ikastolen bereizgarri hori aipatu duzu, kooperatibena, Euskal Herri mailan, badakigu zabaltzen direla ikastolak, ezagutzen duzu beste eredurik? Adibidez, Espainia mailan edo zuen eredu bereizgarri hori ereduena? Bai, badira kooperatiba gehiago ere, eta badira formula desberdinak, zenbaitetan dira langileen kooperatibak, baina bai Euskal Herriko, bai Nafarroako eta baita ere komunitateko
ikastolak dira gurasoen kooperatibak dira. Badira batzuk mistoak direna, baina gehienak dira gurasoen kooperatibak, ez? Eta horrek ematen du, benetan, hori ez, gurasoen partaidetzarako aukera oso handia, ez? Gurasoa diriako azkenean, daudenak hor errektoritza batzordetan, eta baita ere, asambladen bitartez, hainbat erabaki hartzen dituztenak, lotuta daudenak etengabe, bai hezkuntzarekin, bai zerbitzuekin, eta bai beste hainbat alderdirekin. Aurrematrikulazio garai honetan antolatu dituzue jardunaldiak, ate irekiak, ikastolak barrutik ezagutzeko, zuen hezkuntza eredu hori hobe ezagutzeko? Bai, aipatu dut hasieran momentu hau garrantzitsua dela, beraz badira formula oso desberdinak. Ikastola batzuk antolatu dituzte ate irekien egunak, bertan ikastola ezagutu nahi duten familiek dute aukera ezagutzeko bai instalazioak, bai zuzendaritza taldea, bai proiektuak, bai zerbitzuak dena ezagutzeko aukera daukate, baina horretatik aparte nik uste dut oso garrantzitsua dela eta benetan uste dut hori dela askotan gakoa, familiek aukera dute telefono hartu eta hitzordu bat eskatzeko ikastetxean. Ze askotan, nik uste dut momentu honetan, gurasoek zalantza asko dituzte, eta ikastoleen eredua euskara ardatz duen hezkuntza sistema bat izanik badituzte zalantzak, ez? Beraiek askotan euskara jakin gabe ea lagundu ahal izango duten bere seme-alabei beraien hezkuntza prozesu hortan, ea horrek ze ondorio ekar ditzaken, nik uste dut askotan zalantza horiek argitzen direla oso modu egokian bakarkako bilera horietan, ez? Askotan jendetsuak diren, esan dute, ez? Bizita orokor horietan jendea ez da usartzen bere kezka partikular horiek planteatzen, eta horiek benetan garrantzitsuak dira, ez? Eta hor, nik uste dut hori dela beti gure helburua, esperientzia luze honetan ikusten dugu, ama hizkuntza ez den hizkuntza batetan zitzeak, mesedeak asko ikasten dizkiola pertsona horren, adimenaren garapenari, horrek mundua ireki egiten duela, eta umeak dira benetan oso azkarrak eta benetan oso ongi dakite bereizten, zer den hizkuntza bat, zer den beste bat, eta alderdi aberats hori beti nik uste dut azpimarratzen dugula, sinesten dugulako benetan horretan, ez? Eta ja 52 urteko esperientzia honek erakusten digulako, gurasoek euskaraz jakitea ez dela inola ere oztopo bat beraien seme-alaben hezkuntza aukeratzeko garaian. 52 urte hauetan hezkuntzak alor guztietan bilakaera handia jasan du. 2017-18 ikasturte honetarako zenolako hezkuntza eredua eskainiko duzu ikastolan? Oso galdera garrantzitsua iruditzen zait hori. Nik uste dut azken urte hauetako aleginak eta bereziki aurten ere emango ditugu horretan aurrera pausoak, aldatu da asko hezkuntzaren zentzua eta egitekoa. Gaur egun ez duke inork ulertuko ikastetxe bat bakarrik matematikak edo hizkuntzako eduki batzuk emateko soilik izango balitz. Gaur denok dakigu pertsonak bat izan arren gure barruan daudela inteligentzia desberdinak, garbi daukagu badaudela historikoki ikastetxeek bereziki garatu duten inteligentzia bat eta dela logikoa, matematikoa, hizkuntzena, baina dira beste alderdi batzuk benetan garrantzitsua direnak, ez? Pertsonen inteligentzia emozionala eta soziala, bi inteligentzia horiek oso garrantzitsuak dira. Orduan hor daukagu egiteko handia, eta ikastolok azkenik urte hauetan eman ditugula aurrera pausoak benetan pertsonaren, gure ikastetxetara datozen ikasle horietako bakoitzaren identitatea garatzen. Norberak bere botere pertsonala garatzen. Ez gaitezela manipulatuak izan. Orduan nik uste dut hor badaukagula ibilbide bat garrantzitsua. Horretarako baditugu hainbat proiektu zehatzak hori garatzeko. Eta proiektu hauek, berdin zait, Golden Five, Pentacidad, edo Positivities, eta horiek denak ikasleetan daude, beti dute helburu hori, ez? Pertsonen autoezagutza, pertsonen autoestima garatzea, eta baita ere nola ez, elkarrekin bizitzeko, elkar bizitza giro, egoki bat sortu eta gatazkak ematen direnean, modu erabat positiboan bideratzeko tresnak eskaini ikasleei. Orduan nik uste dut, horiek direla erronka garrantzitsuak, eta baita ere, nik uste dut, badagoela alderdi bat,
gizarteak gero eta gehiago eskatzen duena, eta da pertsonen inteligentzia laterala deitzen dena, pertsonen sormena. Nik uste dut behar ditugula momentu honetan pertsona sortzaileak. Garbi dago eskolak izan direla sormenaren, esan dut, hilobiak edo kanposantuak. Umeak oso sortzaileak dira bere bizitzako lehen urteetan. Ikusi dugu denok ez, ume batek zapatak kutsazar batekin eta soka batekin sortu ditzakeela trenak, hegazkinak, baina gero egia da urteak pasatu ala eta eskola ere egiten dena oso sistema matematikoa, 2+2 dira eta bat, sormen horrek pixkanaka bera egiten duela. Orduan ikastoetan badugu ere programa bat norabide horretan, pertsonen sormen hori garatzeko. Garbi dago, garatzen ez den zerbait edo lantzen ez den zerbait azkenean desagertu egiten dela. Eta honan nik uste dut jasten ditugula ikasleak egoera arruntetan irtenbide anitzak, ezberdinak eta sortzaileak jartzeko aukeretan. Nik uste dut horiek direla gure gakoak, eta gero nik uste dut beste hezkuntza tradizional horretan, aipatu dugun inteligentzia logiko, matematiko, hizkuntza horretan, nik uste dut garrantzitsua dela momentu honetan 21. mendeko ikasleak prestatzea. Eta hori da gure aurtengo leloa, eta hori da gakoa. Nik uste dut hezkuntzak eman barritu aurrera pausoak, eskolan ematen dena benetakoa izateaz aparte izan behar dela erabilgarria, eta nik uste dut horretan historikoki hutsa handia egon dela, eskolan ikasi diren gauza asko eta asko ez dute ezertarako balio izan pertsonen bizitzan. Orduan gure erronka hori da, ikastolan eskaintzen ditugun edukiak arlo desberdinetan izateaz aparte benetakoak edo zientifikoak izan behar dutela erabilgarria. Eta horiek balio behar diotela ikasleari bere eguneroko bizitzan sortzen diren arazoetan konpontzen laguntzeko. Osongi. Hola, labur-labur ere hainbat proiektu jartzen ari zarete oraintxo bertan abian, gai desberdinen ingurukoak, zeintzuk dira? Bai, begira, aurten martxan jarri dugun programa, esan dut, nahiko oihartzun izan duena gainera komunikabideetan, Kiba programa da. Programa hau da oso programa zehatza eta dago bideratuta eskola jazarpena ekiditeko. Programa honen berri izan genuen dela 2 urte Finlandian arrakasta handiz aurrera eman zutelako. Programa hau bertan garatu zuten Turkuko Unibertsitatean, eta gaur egun Finlandiako ia eskolen 80% aurrera eramaten du. Han arrakasta nabarmena izan da, balio izan die ia jazarpen eskolarra erabat mozteko, eta horren ikusi genuen honen garrantzia. Izan dira 2 urte luze ez delako erraza Finlandiako programa bat ona ekartzea. Behar zuen izan sare bat, eta horregatik lagungarri izan da kasu honetan ikastolok dugun sarea programari hartzeko, eta azkenean orain urtarrilean jarri dugu martxan programa eta iritsi da lehen hezkuntzako gela guztietara. Ematen ditu hainbat jarduera, hainbat joku, hainbat hausnarketarako aukera jarri ditugu ikastola guztietan Kiba taldeak. Eta beti helburua hori da, eskola jazarpena nolabait moztea errotik, eta programa honek bereziki ikusleengan egiten du eragin zuzena. Azkenean badakigulako, eraso egoera hau eta beti dagoela pertsona bat ezberdina delako erasotua dena, eta normalean jazarpena egiten duen pertsonak botere bat nahi du, eta botere hori ematen diote askotan ikusleek, edo farreginez, edo babestuz, edo askotan isilik geratuz. Orduan momentu honetan programa honek guretzako badu garrantzi berezi bat, uste dugulako eskola guztietan ematen dela eskola jazarpena, uste dugu egoera bat injustua dela, eta ez dela inola ere onargarria hori ez mende honetan oraindik honelako lakrak izatea. Orduan, hau da martxan jarri dugun azkeneko proiektua, baina noski uste dut hezkuntzako proiektuak beti izan behar dutela iraupen luze bat, ez direla moda kontuak. Orduan ikastolo jarraitzen dugu baita ere gure eleaniztasun programarekin, eleanitzekin. Programa horren bitartez lortzen dugu euskara garatzeaz aparte, eta euskara da gure hizkuntza eta gure erdigunea ikastolatan, baita ere ditugu munduari begira, mundura irekita dauden ikasleak ezi. Eta horretan hizkuntzen didaktikak badu garrantzi berezi bat, eta jarraitzen dugu momentu honetan baita ere DBH-en gizarte zientziak, historia eta geografia baita ere ingelesez garatzen.
primeran. Dena den Finlandia aipatu duzu eta duela gutxi ere irakurri nuen, ez, han beti aitzindariak, ez, hezkuntza munduan behintzat bai, ez, desagertarazi behar zituztela orain arte tradizioz edo guretzako ohitura diren irakasgai horiek, ez, ematen du desagertarazi behar dituztela eta ez, beti badaude desmontatzen. Hemen ezagik oso arau beti ohituak gaude, ez? Arau jakin batzuk jarraitzere eta beraiei badirudi hori guztia desmontatu egiten dutela, ez? Zaitz artikulan irakurri. Bai, hala da nik uste dut Finlandia, ez, kulturalki oso ezberdina da gure kulturarekin, baina egia da, hezkuntzan benetan sinestu egiten dute. Han irakasleek badute benetan bere garrantzia eta bere balioa eta bere ospea. Eta egia da, etengabea direla berritzen beraien programak, egia da, gainera ikasleak ez daudela eskolatan hemen adina ordu. Ordan deigarria da, ordu gutxiago egonik ere, ikasle horiek benetan, hori ez, emaitza honak ematea, egiten diren Europako ebaluazioetan eta abarretan. Aipagarria da baita ere hori ez, nolabaitek ze kezka daukaten hezkuntzarekin eta nola duen etengabe aipatzen duzuna, ez? Askotan tradizioz egin diren gauza gainditzen, edo adibidez aipatu dugu Kibarena, Kibaren kasuan ere, askotan ematen zen ia onartutzat beti gertatu da eskola jazarpena, umeen kontu bada, ez Finlandiarrak esaten dute, hau beti gertatu bada ere, eta umeen kontuak badira ere, ez dira onargarriak, ez dira justuak, orduan guazen, zerbait garatzera, programa bat garatzera, eta hori aurrera eramatera. Orduan, aipatzen duzun hori, benetan da referentziazkoa. D ereduari dagokionez, aberasgarria da eta zergatik? Guk horretan ez dugu zalantzarik, D eredua aberasgarria da zalantzarik gabe. Nik uste dut D ereduak sustatzen duela pertsona elebidunak sortzea gutxienez, eta hori beti da interesgarria. Nafarroako 2 hizkuntz ofizialak garatzea uste dut garrantzitsua dela. D ereduan ikasteak, suposatzen du ikasleak euskaldun ateratzen direla eta euskara ikasten dutela. Euskerak ateak irekitzen ditu baita ere lan mundurako, beste aukera gehiago da, eta hori uste dut hori garrantzitsua dela. 2 hizkuntzatan pertsona batek bere heziketa jasotzeak suposatzen du bere inteligentzia garatu egiten dela, zabaldu egiten dela, eta garbi dago D ereduan gainera ikastoletan egiten dugun antzera ere eleaniztasuna sustatzen dugula, ez? Garbi dago euskararen hautua egiten duten familiek garbi daukatela non dauden, nondik, hau da gure herria, gure herritik hasten gara ezitzen, beti daukagu hor mundua, ez? Eta mundu horretako bilbidean beste hizkuntzak ere garrantzia daukate. Beraz, nik uste dut, askotan politikoki egiten den erabilpena desegokia dela, eta nik uste dut esperientziak ematen duela, D ereduan ikasteak, pertsonen hezkuntzan lagungarria dela, elebitasun ziur bat eskuratzen da D eredu horretan ikasiz, eta gainera beste hizkuntza batzuk ere baute garrantzia, eta nik uste dut hori esperientziak ere, eta esperientzia horretatik pasatu diren pertsonak bentan oso modu positiboa baloratzen dutela hori ez, euskarazko eredu batetan ikasi izana. Ze hausnarketa egiten duzue, adibidez gaur egun, badago aukera ingeleraz eta gazteleraz ikasteko, ingeleraren unibertsaltasun horrekin eta zenolako hausnarketak egiten dituzue. Adibidez, gurasoek zalantza dituztenean, nora eraman bere aurrak, badirudi haien euskeraz ikasteagatik ingelera ez dutela jakin behar, edo. Hori da. Esan nahi dut ezakit mito asko daudela honen inguruan, eta pentsatu zuek ere jasoko dituzuela zalantza guzti horiek, ez? Hori adibidez bai da deigarria eta da manden aldaketa bat azkenengo urte hauetan, ez? Aipatu du lehen, familiek kezka bat izaten dela beraik euskara jakin gabe ea aukerak eta on bat izan daiteken D eredua. Beste zalantza bat etengabe aipatzen dena, eta badirudi orain umeak 3 urterekin joan behar direla mundura, da ingelesaren garrantziarena. Eta beti nik uste dut hori bai dela, eta hori da ere politikoki nik uste dut hor errotzen eta sartzen joan den ideia bat askotan euskera ingelesarekin talkan dagoen hizkuntza bat balitz bezala, eta garbi dago esan nahi dut euskera benetan garatzeko euskararen presentzia garrantzitsua dela, ordu kopurua garrantzitsua dela horretan euskararen
jabekuntza horretan, baina garbi dago euskara ez dagoela inglesaren kontra, eta beti aipatu dut hori herritik mundura, nik uste dut askotan, eta ikastoletan horretan ari gara azkenik urteetan, da nola baliatu hizkuntza batetan jasotzen dituzun hainbat eduki, erabilgarriak dira eta transferibilak dira beste hizkuntza batzuetan. Ez dago zertan ikasi behar eskutitz bat idazten euskerak orduan, gaztelerak orduan, ingelesek orduan. Hori behin ikastearekin berdin zait, ingelesek orduan den, edo gaztelerakoan, edo euskarakoan nahikoa da, ze egitura hori baliagarria izan beste hizkuntzetan, ez? Hori zutik bai egin behar dela, eta horretan egin dugu lan ikastoletan, da nola transferitu hizkuntza batetik bestera hainbat eduki berriro ere denbora galdu gabe. Hori zut bai lan egin behar dela hori, ez? Ateratzen errentabilitatea hizkuntzetan egiten denari, importantea da hizkuntza guztiak modu koordinatuan lantzea, baina garbi dago guretzako hori, ez? Sortu dela hor eztabaida bat alferrikakoa, eta desde luego euskara ez dago hizkuntza ingelesa den kontra. Beti aipatu dugu guk hori, ez? Gure politika dela gehi bat, esan dut, ama hizkuntza gehi beste euskera edo gaztelania, bada amaren hizkuntza, gehi inglesa, gehi frantzesa eta bada beste bat, esan dut hortan, gehitzea da gure helburua. Nafarroako gobernuaren aldaketarekin batera, de eredua Nafarro osora zabaldu egin zen, erabaki horrek zuei eragin dizue? Bueno, urtebete daramagu, de eredu publikoa ezarri zenetik, hori ez, Nafarroko hegoaldean, igaz ez zuen izan eragin gehiegi, sortu ziren bi lerro berri bat Tafallan eta beste bat Lodosan, esan dut ikastolak zeuden eremuetan. Garbi daukagu hor badaukagula kezka puntu bat, esan dut hemen euskalduntasunari dagokionez ere, euskararen muga gainditzeari dagokionez ere badaukagu momentu honetan kezka puntu bat. Ikastolak askotan kokatuak izan dira baita ere landa eremuetan, eta jaiotze tasa oso txikia dago. Adibidez, Lodosan euskaraz ikasiko duten ikasleak ez dira asko. Orduan, daukagun beldurra da, ea hori ez ote den sortuko hori ez, eredu publiko oso ahul bat, horrek berak ez ote duen ikastola gehiago ahulduko, eta hori ez, alde horretatik gehi bat garrantzitsu batzuk izan ordez, lortu dezakegula dagoen gutxia ahultza. Hori da, momentutan gure kezka euskalduntasunari eta euskalduntziari dagokionez baita ere. Orduan, bai, desde luego beti aipatu dugu, ikastolen elkartetik, lege honek Nafarroako biztanle guztien eskubideak bermatzen dituela, eta hori guretzako garrantzitsua da. Ari gara baita ere hor eskatzen nolabait euskararen legea aldatzea, ez delako nahikoa bakarrik ereduan ikasteko aukera izatea, gero ikasloiek atera behar dira ere, beraien inguruan eta beraien gizartera, eta horrez badira urratsak ematen, ez dute izango aukera gehiegi euskara baliatzeko beraien eremu akademikoa ez den beste eremuetan. Orduan nik uste dut hori badukagula kezka puntu hori, baina nik uste dut aurrera jarraitu behar dugula, eta horrein familie badute aukera, bi ereduren artean, beraien aukera egiteko ere. Otsailaren 13-tik 17-ra izanen da aurrematrikulazioa, zer egin behar da aurrematrikulatzeko? Oso prozesu simplea da, badira inskripzio horri batzu gobernuak ateratakoak, inskripzio horretan 3 aukera markatu daitezke, lehenengoa, bigarrena eta hirugarrena, ordan familiek eraman behar dute inskripzio horri bakarra, lehenengo aukera egiten duten ikastetxera. Momentu honetan, hori esan behar da beti, ez da inola ere onartzen, eramatea bi inskripzio horri, bi ikastetxe desberdinetara, bietan lehenengo aukera jarriz. Askotan, iritsi behar balitz, aukeraketa edo zozketa batetara, familia hauek galduko lukete beraien iaia aukera guztiak. Hortan, hori prozedura, bete behar da inskripzio hori, eta eraman lehenengo aukera egiten duten ikastetxe horretara. Eta aipatu ditugun bi egun horien artean eta biak barne, 13 eta 17. Bai, 5 eguneko epea da, ez da epe egia sobera luzea, beraz, garrantzitsua da jendeak epe barruan egitea. Arretaz zibiltzea, ez? Hori, arretaz zibiltzea eta epe barruan egitea eskaerak. Oso, Josu, mila esker, plazer bat beti bezala, eta ongi izan.
Mila esker zuei. Esker.